Urrengo kanturako Juanita Ikutza, Txitxu Castro eta Mikel Urdangarin gonbidatu ditugu. Musikari familia bateko hirukide. Juanita Alberto Agirre abesbatzako partaidea da. Txitxu Castro Andoaingo Musika Eskolako irakaslea eta helduen abesbatzako kidea. Eta Mikel berriz bialonjolea eta musika irakaslea ere. Familia honetako ospakizunetan ez da kantua eta musikari faltatzen. Jarraian, isil-isilik kantu herrikoia eskainiko digute.